Apa, kaixo, mugaitzetarian naz, CIFPP bidazoan ikaste dut, eta gaurkoan kanpo magnetiko bat generatu dugu bobina batekin. Ikustu dugun bezala argazkian, hilo esmaltatu bat dakagu, eta horrekin bobina bat sortu dugu. Eta argazkian ikusten zuten bezala, paperan superfizian jarri ditugu hilo esmaltatua eta 15 espira eman dizkiegu. Honekin, soporte bat zehatzen, eta 15 espira horiekin lortuguna da kanpo magnetiko bat lortzen. Bideoan ikusten bezala, korronte iturri bati konektatua do. Korrontea bobinatik igarotzen denean, eremu magnetiko bat sortzen da. Eremu hori, imanaren eremuarekin elkar egiten du, eta indar elektromagnetiko bat eragiten du bobina biratzen duena. Hau da, etxeko motor elektriko bat da. Korronteak eremu magnetiko aldakorra sortzen du, eta horrek bobina imanarekiko bultzatu eta erakartzen du, biraketa eraginez. Bueno, hau izan da dena, espero dut ulertu izana bideoa, ongi esplikatu izana, eta hurrengo arte.